Eskerrik asko denoi, etortzeagatik. Bueno, atzo badakizue itzultzaileen nazioarteko eguna izan zela, eta egun horren bueltan EIZI elkarteak zerbait antolatu nahi zuen, eta pentsatu genduen, aprobetxatzea, Angel Lertxundik bere azkenengo liburua, Berbelitzen hiztegia argitaratu berria duela, nolabait horren inguruan, edo horren aitzakiarekin nahi baldin badezue, itzulpengintzaren inguruko solasaldi bat antolatzeko. Batzuk akaso pentsatuko duzue zergatik aukeratu duen EIZIek, alegia itzultzaile elkarteak, idazle bat, nolabaiteko aitortza egiteko, berak batez ere itzulpengintzaren inguruan idatzi eta hausnartu duen guztiagatik hartu du EIZIek nolabait erabaki hori. Naiz bera ez den itzultzaile eta hori ere ez da egia erabat, ze itzulpenak ere eginak baditu, ez bakarrik eginak, baizik eta argitaratuak ere bai. Argitaratuak bi bakarrik, bata Urrezko astoa, Luzio Apuleioren liburua, Juan Cruzik erabiderekin batera, Juan Cruz hemen zauden unbaiten, zegin nun, hor. 1986an argitaratua literatura unibersaleko bilduman, eta beste bat askoz beranduago, orain dela ezain beste urte, 2015an munduko poesia kaieretan Eugenio Montaleren poesia antologia bat itzuli zuen. Horiek dira argitaratuak ditunak, baino berak gero ikusiko dugu, segurun aterako da, solasaldi honetan. Berak beti erabili du nolabait, edo maiz erabili du itzulpengintza, itzulpenak erabili ditu, nolabait bere estiloa lantzeko, alegia nolabait ariketa egisa. Eta bestalde bere liburuetan ezagutzen dezue, batez ere bere saiakeretan aipu asko ageri direla beti, normalean munduko literaturen erreferentzi asko egoten dira bere liburuetan, aipoie guztiak noski, gehienak berak itzuliak dira. Beraz, ez da guztiz arrotza, inondikan ere itzulpengintza Angel Lertxundirentzat, baina EIZIek pentsatu zuen nolabait gure itzultzailerik, gure idazlerik itzultzaileena dela nolabait Angel, eta beraz, aitortza bat merezi zuela alde horretatik, eta itzulpengintzaren, itzultzaileen nazioarteko eguna zala eta pentsatu genuen bazala nolabait aitzakia egokia horretarako. Bere saiakera askotan, esan bezala, aipatzen du eta tratatu du itzulpengintza, ez bakarrik seguruna horri buruzko saiakerarik ezagunenean, 2019an argitaratu zuen itzuli zuzu begiak, baina hori baino askoz lehenagokoa da itzulpengintzaren inguruko bere hausnarketa. EIZIaren hemerotekara bertara jotzea nahikoa da ikusteko, adibidez hemen daukagun beste gonbidatuarekin, Juan Garziarekin, izandako hainbat solasaldi, adibidez 1982an ja, Senez aldizkariaren okrozpanago 12. zenbakia, beraz oso hasieran oraindik, badute biek solasaldi bat, itzulpengintzaren ingurukoa, gezurra dirudi, 1982koa da, gaur egun irakurtzen baldin badezute, ez dirudi hainbeste urte pasatu dira, nik inundik ere. Gauza asko eta asko gaur egun idatziak dirudite. Beranduago ere, 1989an badu beste solasaldi oso mamitsu bat, Gotzonegiak zuzendua, Jorge Jimenez bere betiko editore, itzultzaile eta lagunarekin izandako elkarrizketa oso mamitsu bat baita ere. Eta geroztik bere saiakeretan, hasi, letra kale kantoitik, mentura dugun artean beranduago, eta eskarmentuaren paperetan ere, itzulpengintzaren inguruko iruzkin, hausnarketaz beteta dago. Beraz, ez da inondikan ere kontu berria, hau. Esan bezala, bere azkenengo liburua argitaratu berria dagoena, orain dela 15 egun aurkeztu zena, Berbelitzen hiztegia da. Izenak berak ja atzera ere badatorkigu nolabait atzera egiteko aukera ematen digu, Berbelitz izena bera, pertsonaia bera, ez da nolabait liburu honekin sortu. Gogoan baldin baduzue, batzuk itzultzaileek bentsa gogoratuko duzue, 2004an EIZIek argitaratu zuen
Senez aldizkarian edizio berezi bat, edizio grafiko bat, Berbelitzenak izena zeukana, beraz, Berbelitz garai hartan ja jaio zen, eta testu hartan zeuden, haietan zeuden batetik Angelek prestatutako eta idatzitako testuak, eta gainera elebitan argitaratu zen, zenbaki hura, eta Jorge Jimenezen gaztelaniazko itzulpenarekin batera argitaratu zen. Beraz, Berbelitz badator, nolabait, 20 urte beranduago berriz dator Berbelitz guregana. Bueno, hori Angeli buruz, Juan aurkezten ez denbora askori galduko, ze bestela egongo ginak datorren astera arte. Indituen gauza guztiak eta itzuli ditun kontu guztiak aipatuz. Baina denak ezagutzen dezue, itzultzaile bezala daukan ibilbide oso luzea. Gero ikusko dugu, komentatuko ditugu, nolabait baten eta bestearen referentzia kulturalak, edo batez ere autorei begira diferenteak dira, komentatuko dugu hori, baina ezagunak dira Juanen lanen artean, batetik gure Shakespeare espezialista dugu noski, bestetik autore Hego-Amerikar oso potenteak itzuli ditu, Borges eta Rulfo besteak beste, Chesterton ere bai, eta azkenengo zera aipatzeagatik, Melville daukagu noski, barkatu, Beckett ahaztu zait, Godoten esperoan noski, beste Everest horietako bat. Eta azkenak, batetik Melville daukagu, duela ja urte desente argitaratu zuen, eskribatzailearen nola da? Barlebi eskribatzailea, eta azkena duela hilabete gutxi batzu, joan den urteko udazkenean, aurkeztu zuen, nik uste dut euskeraz argitaratu den itzulpenen artean gure azkenengo Everesta, seguruna, mobirik. Beraz, bai Angelek eta bai Juanek bata besteren lana oso ondo ezagutzen dute, aspalditik ezagutzen dute elkar, iruditu zitzaigun solaskide apartak izan zitezkela bata eta bestea, eta gainera beste arrazoi erantsi bat ere bazegoen Juan ona ekartzeko, kontuan eukita Berbelitzen hiztegia aurkeztu behar gendula, eta da Juan Garzia izen horrekin Berbelitzen hiztegiko pertsonaietako bada. Juan Garzia itzultzailea liburuko pertsonaietako bada. Ikusko dugu gero nola ze gertatzen den pertsonaia horrekin liburuan. Beraz, bazegoen motiborik, lehendik ere gutxi baldin bat zeuden, bazegoen motiborik biak elkartzeko. Nonbaitetik hasteko lehenengo gauza bat. Kontuan izan da, hau ez deula, aiziek ez duela antolatu nahi izan, omenaldi gisa, baizik eta nolabait solasaldi gisa, naiz eta bukaera aldera ere utziko dugu noski tartea galderetarako, eskatu nahi genizueke, edozein kontu dela eta sartzeko solasaldian inolako arazorik gabe. Mikrofono eskatu behar dezue, hori bai, denok ondo entzun dezagun, inok zerbait esan nahi bali madu, baina mesedez parte hartu lasai asko edozein momentutan, bai galdetzeko, bai zuen iritzia emateko edozein kontutan. Ez etxoin nahi eta nahi ez bukaera arte. Ni hasiko naiz pixka bat beroketarik eta gisa zerbait botatzen, tarteka Angeli, beste batzutan biei galdetuko diet, baina mesedez sartu esan bezala solasean nahi dezutenean, bale? Lehenengo nun batetik hasteagatik, Angel, nik galdetu nahi nizuke, nun dagoen azkenengo liburu honen sorrera. Batetik, azkenengo honen aurreko azkenengo liburua desertuan behatxulua izan zen, hori ere nolabait beste saiakera bat, hori ere tesela modura antolatua. Liburu bat bukatu ondoren, zerk eraiten du nolabait beste bat prestatzen hasteko txispa hori. Eta bestetik zergatik hiztegi bat, eta zergatik itzultzaile bat protagonista. Aurkezpenean aipatu duzu nire liburu bat, letra kalekatetik izenekoa, eta ez dakiten zuten dan, bai. Eta letra kalekatetik hortan dago lan bat handia egina, hainbat eta hainbat esa ere esamolde bizitasun handiko lokusioak eta horrelakoak bildu, eta haiekin nolabait batzuk komentario batzuk egin, glosa batzuk egin, garai hartan erabiltzen nuen hitz bat esateko, hitz pedante bat erabiltzeko. Eta ura, nolabait,
iztegi bazan. Gora berak guzti horien iztegia. Bizitza guztian, zerbait egin baldin badet, idea uste irabazten dio dela berbelitzi hortan. Nire bizitza guztian egin dudana da, irakurtzen june izen gauzetatik, interesatu zaizkidanak apuntatzen joatea. Eta egia da, gauza asko nituela, eta apunte asko eta asko nituela, batzuk kuadernotan, beste batzuk folio soltetan, eta asko liburuetan. Azkeneko horri aldean edo zerak apuntatu gauza desiente eta bar. Eta beti pentsatzen nuen hor bazegoela materiala, eta beti burua eramaten induen hartara, alegia letra kalekantotik era, baina ez nuen hori egin nahi, inundikan ere, gauza diferente bat egin nahi nuen. Eta bueltak ematen nola antolatu jasota neuzkan ohar guzti horiek eta bar, bueno, ez guztiak, baina behintzat gehien gustatzen zitzaizkidanak eta horiekin zerekin eta zen modu eman. Eta, bueno, nik uste dut lehendabiziko flasha izan zela, berbelitzekin gogoratu nintzela. Ez nintzela ni izango autorea, baizik eta berbelitz izango zela, apunte horien jabea, eta apunte horiekin ez dakiz zer egin berbelitzek. Eta berak ez du gainera bere burua ikusten gai horretarako. Eta jotzen dugu idazle ezagun baten gana, berak ezagutzen duen idazle baten gana, nor dan Angel Ertsundizeneko bat, eta ari eskaintzen dizkion intzak, karpetetan daude material honekin egintzak nahi duan guztia. Eta irutu zitzaidan abia puntu ona zitekeela. Baina ze forma eman? Narrazio bat ezin nuen egin horrekin, ezin nuen novela bat egin, ezin dituen ipuinak egin. Baina, bai igual hori dana balia nezakeen egin behar nukeen liburu horretan. Pentsatzen nuen. Eta hortan ari nintzela, baina egituraren bat eman beharko diok. Eta nik asko estimatzen dudan liburu bat, Milotz poloniarraren poetaren liburu batek izena du Alfabetoa. Eta bertan, bere bizitza guztia agertzen da, bere lagunak, bere idatziak, bere esperientzi politikoak, eta joia danak agertzen dira, baina eman beharrean modu kronologikoan ematen ditu abecedario baten moduan. Eta, hauxetek nerea. Milotz, miresten dudan poeta bat, Milotzek egin zuena, kopiatu ingo diat, edo harren eredua hartuko diat, eta nire lan hauekin egingo diat. Eta azkenik, honekin bukatzeko azkenik, eta nola, eta hemen dator liburuaren niretzat izan den zailtasunik handiena, eta zu badakizu hortaz zerbait, eta gero esplikatuko zergatik esaten duen hori, liburu horretan agertzen dira historia batzuk segitu daitezkeenak bada tipejo bat, Juan Garzia izenekoa, eta itzultzaile bat beti aurrea hartzen diona berbelitzi. Eta orduan hor badago joko bat, beste bere obrazetaitz egiteko eta joku bat elkarren artea badago. Badago tabernari bat, hasiera batean tabernaria besterik ez dena, eta gero azkenean erabakitzen dudana sujetu deituko dio dela. Sujeto, nire kuadrilako tipo bat, beraitari sujeto ditzen zioten denek, eta guk semeari ere sujeto ditzen diogu. Eta irutu zitzaidan propioa. Personaje bat, tabernari bat, eta sujeto deitu izatea. Eta orduan ja, hasten zera, ez da baka-bakarren zeneuzkan apunte horiek, baizik, nolabait antolatzen narratiboki, edo beste batzutan hausnarketen bidez, mila moduren bidez, hori osatzen joatea. Liburua ja garbi samarra neukanean, eta Jorgerekin hitz egin nuen liburuaz,
eta noski, Jorge ja, hasia dizeit segituan. Hortan lanian, aurreko liburuan, izan nuen oso editore ona, eta saiatua Joan Cruz Igerabide. Eta editoreaz hitzein genuen. Eta hola izketan ari ginela, egokiagoa litzatekeela editorea kasu honetan itzultzaile bat izatea. Nire ondoan itzultzaile bat izatea, nolabait lagunduko zidana nire hausnaketa itzulpenari buruzko jardunetan, nik idazten dituenak, haiek kontrolatuko zituenak eta nolabait bere aportazioak egingo zituena. Eta, Idoiari tokatu zitzaion lan hori egitea, eta oso eskertuta nago, eskatzen zitzaionaz aparte, egiten zizkitzun, sekulako, nola esango nuke beste altxor batzuk bidaltzen zizkitzun. Batez ere Alemania inguruko eta literaturako autoretatik eta bidaltzen zizkitzun altxortxoak. Zuzenketak egiten zituen letraz letra, nik A letra bukotutakoan zuzenketak, gero urrungoak, eta bakoitzarekin zuzenketaz gainera, etozen zitzaidan alako fajotxo bat, oain, eta horrek esan nahi zuen, bigarren buelta bat eman behar niola A letrari. Gero azkenean, dana bukatzen denean, egin behar izaten danarekin hori, azkeneko hori, kenduta bestea ere, letra bakoitzarekin zan hori lana. Eta lana ondia, lan zaila, eta beti beldurrez jartzen zaituena asmatzen ari otezera, edo ez otezera asmatzen ari. Zer ez dezu ez da ere gauza baten ulregaiz batekin, eta eman nahi diozu aire bat liburuari. Eta, hortan joan zitzezkigun energia batzuk. Eta, uste nikoa luzatu nahi zela liburu. Ben Bernardo Artxarrak esan dut, gauzak egin esplikatzen dituko ire lanetaz. Aprobetxatuz Juan zeharka edo ja agertu dala, gero sartu nahi nuke beste kontu batean. Ez da huitzen gu bilok ezertxore, behar basekin sartuta zegoela, baina ez da huitzen hortaz aparte gehiago ezertxore. Oain, entzungo eskilot lehen da biziko hitzak. Entzungo hitu bai, entzuteko. Esan bezala orduan, Juan Garzia liburuko pertsonaietako bada. Eta pixka bat ikusteko ze tonotan, ze gertatzen zaion berbelitzi Juan Garziarekin, irakurriko dizuet zati txiki bat, non berehala ikusiko dezuten pixka bat ze arazo daukan berbelitzek Juan Garzia itzultzaile honekin. Kasu honetan, berbelitzek erabaki du Bartleby eskribatzailea itzuliko duela euskerara. Eta horrela idazten du berbelitzek, ze gertatu zaion. Bartleby the Scrivener. Haren historia aparta itzultzeari ekinion adore handiz. Esan bezala, berbelitzari daizketan. Izenburuak etzidan lan handirik eman. Bartleby eskribatzailea. Pozik nengoen. Lan uraxo izango zen, nire itzultzaile galga erakutsiko ziona euskal mundu ez zain unibertsalari. Eskuak gogo zigurtzi eta oso egun gutxitan liburuaren laurdena itzuli nuen. Hartan, amaren deia jaso nuen, esan ezea irakurri nuen egunkariak zekarren albistea. Bartlebyren euskal bertsioaren albistea zetorren egunkariako kultur horri aldeetan. Orduak egin nituen abailduta eta ezertarako gogori gabe. Amorrazioa baretu zitzaidanean, Juan Garzia itzultzailea aurreratu zitzaidalako, artean apenas ezagutzen nuen, joan nintzen liburu dendara, erosi nuen ale bat eta irakurtzeari ekin nion. Batzuetan inbidiaren ozpina irentziz, eta besteetan miresmena bridatu ezinei jardu nuen horri harik eta barrena inarrosi zidan pasarte batera iritsi nintzen arte. Komatxoak. Bakarrik zirudien, bakarra munduan, naufragio koskor bat Atlantikoaren erdian. Itxikakotxak. Pentsatu nuen, hau berriz berbeliza, naufragio koskor bat baino, zerbait latzagoa zala nere egoera.
ez zegoela konparatzerik Bartlebyren bakardadea nirearekin. Tipo horretakoak dira, Berbelitzek nabaritzen dituen eztenak, aldiro, nolabait, ez da honekin bakarrik gertatzen, behin da berriz gertatzen zaio bere gustoko diren lanekin, Juan Garzia aurreratu egiten zaio. Juan, hori galdetu nahi nizun, zuk bazenekin aurretik liburuko pertsonaia bihurtuta zen dela, edo baimena eskatu zizun, edo nola izan zan hori? Bueno, zea pixkat ematen du, errepalo pixkatolako lagun arte ikaragarrilean aurrian gauzak esatiak. Baina, bueno, hor beste punta batetik helduko diot. Nahi nuke oraindik Angelek baldin bauka Berbelitzekin harremanik, ari adieraztea bere lagun den idazle horrek daukala kasu gehienetan, horre aipatzen dien kasu gehienetan, benetako kulpa. Hasi ere ondo hasi zea, Bartleby izan zan, inuen umentzako gauza bat argitatu nuen lehenago, baina lehenengo hola pixkal literatura serioko zera Bartleby izan nuen, eta kulpantea hemen daukazue. Ez kasu horretan bagarri, baizik kasu askotan, berak eman dizkita arrastoak, bera da sistematiko eta mundu zabaleko literatura eta zea daukanat, ani naiz desastre, narraz bat, baina beraren arrimuan aritu naiz, eta hain zuzen ere Bartleby beraren enkargua izan zen. Hortaz, ez dauka zer kexaturik horretaz. Eta, guain, Bartleby geroagokoa da, zea baino, Moby Dick baino, baina, ziozetara, Melvilleen lehenengo zea hori egin da, azkeneko beste potoloen hori egin dut, eta horre itzuli zuzu begiak irakurri balin badezue, hor Euskaldun bati egiten etzaion desafioa, egiten da. Ez nuke hil nahi, Moby Dick euskaratuta ikusi gabe. Osea, ezaiok, mesedez, ire lagun itzultzaileo dalako, ire itzala den horren, nik ez daukadala kulpa nagusia. Horretzapen txiki bat etorri zaidak, hain zala, eta esan dekenean nola sortu zen itzultzea Bartlebyrenena. Eta Koldo Mitxelenarekin nengoen batean, Borgesen itzulpeneko lehen da biziko esaldia, netzekilat, aditzaren denbora nola dan, baina soy, un hombre de cierta edad. Eta orduan, zierta horrek daukan lausotasun horrekin, aber hori euskaraz nola esan. Eta hortaz jardun ginela, horretzaiz. Bai, oso ondo, telefonoz, gogoratzen naiz nun nengoen, eta ze elkarrizketa xelebre auki gendun. Lehenengoan izan zen, eta nik enuen ezautzen, liburu hori ere. Eta orduan, urrengoa, iaitzin gendun, nik begiratuta neukanean, eta esan, Mitxelenaena ez da inundiatea da, oain ere, gertatu zait Moby Dickekin, lehenengo esaldi ditxosozko horrekin. Nik ez dut ikusten bere horretan problemarik. Esan, hemen problema bat dago, eta enaukaziko lerro bat ere itzultzen, harik eta jakin arte itzuli dezakedala, beste esaldi bat asko errepikatzen dena. Bai, aukeran nahiago ez gelditu zena. Eta, orduan, hoxe izan zan kontua, esan, uste diat badaukadala, uste esan nilola, eta gelditu zala hola, bakizue, isiltasun ozen horietako bat, telefonote nola entzuten dan. Zea idau. Eta, hala ere, hori horrein gendun, eta horti jo nintzen, eta oso harrera ona eukizuen, liburuak, laburtsoa da, eta, eta esaldiak areago. Esango nuke, hori ondare amankomunera, oin amankomun onartu zaigunez berriz, ondare amankomunekoa dela. Eta okorrez baldean benago,
ure izan nuen, lehen da biziko jarduna itzulpengintzakoa, nolabait, nola bilduma bat zen. Bai, Bartelbi zaila. Bartelbi zaila gainera izena eman zitzaio, Bartelbirena. Eta orduan, okerrezpanago, sistematikoki eta proiezio jakin batekin eta bar, gero etzu puntunatu. Ez, baina gogoratzen, naiz, batzuk ateazia. Baina bakit, bai, nik ere gogoratzen ez, ze arrakaz izan zuen Bartelbi. Bai. Badezpada, norbaitek irakurri nahi baldin badu, iraguainik irakurri baldin badu, gogoan izan, Bartlebik bigarren edizio bat ere baduela, eguneratua, eta Juanek, bueno. Ojo, inoiz eskatzen badizuete, lanzar bat eguneratzeko. Pentsatuko ezue, iztegi batzua gaurkotzea, eta dala, ez, ojo. Ez dakit, ez duen ordu gehiago sartu, hori itxuratzen lehen itzultzen baino. Gero esan behar da, anekdota txiki bat dago, eta da, gero uraekin nik joan eukidetan harreman estu hontan, mobidikekin eta Bartelbi zaileko liburuak uholde handia hietan galdu ziela denak. Ereinen sotoetan. Eta, bueno, gero hori eskatu ziaten hori egiteko, eta, bueno, barrukoa, esango nuke, txukunduta dagola, esatezu, nik hau egin nuen, hau ere egin nuen, eta ikuste dituzu era guztietako akatsak, interpretazioetatik hasi eta azkeneko zera araño, baina esate du. Nau konforme azalakin, azala nehargarri iruditzen zait, kasik hori... Berria, esan nahi duzu? Bai, berriarena, esate da, espiritu guztiaren kontra. Ipuilaren espirituan kontra, baina, bueno, hor dago. Bueno, eta hori, esan dut, hasi eta bukatu, baina tarteko batzuk ere, sistema periodikoa, eta, berai lapurtzen dizkio liburuak, edo, berak hainbat ez zian arrasto dira, asko. Berak, esan nahi duzu, Angelek. Bera Angelek. Bai. Beste kontu batera pasatuz, nahiko nuke pixka bat, Euskal Itzulpen gintzan, nik uste dut eztabaida zarra dela, baina, biak hemen zaudetenez uste dut, eta biok gai honetaz arituak zaretenez pixka bat aipatu nahiko nuke. Betiko plantamentua bera uste dut izan daitekela polemikoa, ez? Nik esaten baldin badet euskal literatura versus euskerara itzulitako literatura. Hori esatea bera izan daitekeia polemikoa, ze batzuk pentsa dezakete, eta horien artean seguruna asko itzultzaileak, euskal literatura esaten danean, euskal literatura itzulia ere euskal literatura dela. Beraz, zer dela eta egin banaketa hori, egin behar da edo ez. Hori dela eta, adibidez, Angelek berak, liburuaren aurkezpen egunean, hau esan zuen. Irakurriko dizuet bere hitzak dira. Obra literario original baten itzulpena, obra literarioa bihurtzen da berez eta izatez. Literatura universala bilduma edo igela argitaletxeko liburuak, literatura dira, euskal literatura, jatorrizko hizkuntzetatik geurera ekarritako perlak. Hori da Angelek esan zuena, hori iritzi hori bera da, adibidez, aspaldikoa, gogortzen dut askok ezagutuko duzue, baita ere, Miguel Sáenz itzultzailea, gaztelaniara itzultzen du, batez ere alemanetik, baita inglesetik ere, oraindik ere 80 urte beteak ditu, baina oraindik ere ari da. Eta badu liburu bat, nun jasotzen diren bere zenbait itzaldi eta bere zenbait artikulu, eta bata da 1983an Donostian eman zuen itzaldi bati buruzkoa, eta ekarri dut aipua ze uste dut merezi duela. Berak hau esaten du. Las obras traducidas, en contra de lo que pudiera parecer, pertenecen a la literatura del país, de la lengua a la que han sido traducidas. Es más, en ocasiones han sido el arranque mismo, la fundación misma de la literatura de ese país. Por lo tanto, si se admite esa premisa, la literatura vasca, por ejemplo, se compondría de todas las obras escritas originalmente en euskera, pero también de todas las obras traducidas alguna vez a esa lengua. Y eso es muy importante porque la incorporación a la literatura de un país de las obras escritas originalmente en otros idiomas redunda en un enorme enriquecimiento de la lengua de ese país. Al hacer hablar, al hacer escribir en un idioma determinado a cientos de miles de personas que nunca hubieran podido hacerlo, con mentalidades muy distintas y pertenecientes a mundos y culturas muy diversos,
La lengua tiene que realizar ejercicios casi acrobáticos con los que se flexibiliza, desarrolla y fortalece. Hau esaten dizuet, alegia, garbi dago, ez? Bai Angelek lehengo egunean aurkezpenean esandakoa, edo Miguel Saenzek hemen esaten duena, nolabait euskal literaturan sartuko lirateke, ez bakarrik euskaraz sortutakoak, baizik eta euskarara ekarretakoak. Ez dakit hala ere, euskal nolabait itzulpen gintzaren historian hartzen baldin badegu 80ko hamarkadatik honuntza gatozela, ez dakit urte hauetan guztietan, gizarteak hori pentsatzen duen, edo gizartearen pentsamendua beste nunbaitetik joan. Edo urte hauetan guztietan nolabait malgutu den gizartearen iritzi alde horretatik. Eta, gaur egun naturaltasun handiagoz hartzen den euskal literaturara, nolabait euskerara ekarritako beste lan horien, alegia itzulpenak ere euskal literaturatzat jotzen dira. Ez dakit nola ikusten dezuen zuek auzi hori. Zuek, eta esan nahi dut zuek, eta zuek. Hemen itzultzaile jende asko dago, eta badakit gai hau askotan izpide izan dugun kontu badala. Nik uste hori dela gaina liburuko kesketako bat, invariante bat, aspalditik hor da bilena, badia horrekin lotutakoa, hizkuntzaren egoera, literaturarena eta itzulpenaren papera. Esango nuke, hori ez dela, horretaraino ez dela euskararen berezitasuna. Esango nuke erderaz eta erdera nagusietan ere, jendeari galdetu ezkero bereizi egingo lituzke, itzulpenak eta besteak. Bistan da, batetik jatorrizkoaren zera hori suposatzen da, dala, berezko lanketa eta zera hori. Kontua da, naiz iritziak galdetu ezkero hori esan, jendeak irakurri egiten dituela, itzulpenak. Eta horren ondarea da, eta hori euskeraz berriz, eta uste, eta hau da niretzako liburu hontan agertzen den gai bat larriena edo, kontua da euskeraz ez digula guandik funtzionatzen naturaltasun horrek. Osea, pasatu gehala katakunbetatik diglosiara. Salto handia, Osea, ez izatetik gia, ez? Baina aigea, baina nolait esateko lokomotora badi joa. Baina ez dakit zote zatu zen erdi utxik atzetik bagoiak. Eta orduan, uste dala itzulpena baino lehenago eta literatura baino ere lehenago, hemen ze paper betetzen duen euskerak oro har. Soziologikoki, eta ze proporzio dagoen, gu nolabait egiten nahi gehan, hemen lagun arte honetan eta uhartetxo honetan egiten danaren, eta gero transmititzen danaren artean. Eta, claro, nila, biok irakasle arituak gea, baina ez daukagu, ez irakasle, ez bisiolari biltzeko hori, baina ikusten da, hemen ere gogo bat esateko aizue, zer da hau, zuk itestezuna ez da ingo. Eta orduan, uste mamu hori, munduan dabile mamua kasu hontan, diglosiarena dela. Eta diglosiarekiko konformidadearena. Ez dakik garatu behar dan, baina... Hori ikusiet, igual aukeran, aipatzen diak gai horiek liburuan, baina momentu batzutan bai, iristen da, eta diglosia hitza aipatzen da, bide batez, bururatu zitzaidan, eta hortako ere balio du liburuak. Ez da bakarrik liburuan gaiak ere bata bestetik nola dijoazen gaiak edo, kontuak nola, gerezien famatu horregin bat atera eta beste bi ateratzen direla eta hori segida horretan. Baina zabalean ere irakurtzezu bat eta zeure kosetxatik ere ateatzen zaizu joño, zati ez du sartu hau ere. Orduan, badu dagoenaz aparte eragiten duen kontu hori, inguruan batzutan esatu, joño, señalamente, eta ez du eipatu pasaian sinale. Eta hori bestean esatezu, kanta hori ez da letterera, nada, krupigena da, letra. Eta hola, esan eta elkarrizketa bat sortzen dela, bere jolas moduko horretan, baina, azpian dagoena niretzat hori da, eta ez dauka erremedio ikaragarririk.
Ze diglosia ez da hizkuntza arazoa, da botere arazoa. Angel? Bai, bueno, ados nago, esaten duenarekin, baina gogoratu nahi nuke, gaztelania, bere hasierako urte eta mendeetan, nola joan zen edertzen, eta nola joan zen modu berriak eta erabiltzen, gerren bidez, eta Italian, ez da ezakizten nun, eta handikan ekartzen zituzten gauzak imitatzen, itzultzen, lehen da bizi, itzulpenak egiten, eta haiek imitatzen. Eta badago espresio bat, erdiaroan, al-italiko modo, egiten ari direla poema bat, edo zera bat, eta sonetoak ekartzen dituzte. Ez latinetik, baizik eta italieratik. Eta orduan, egoera hartan oraindik ere hizkuntza bat, bat ere organizatu gabe dagoena, eta gainera superfizie geografikoa handia eta auskalo, zer nolako harremana zituzten elkarren artean, baina gerren bidez lortzen dute hori. Nolabait, gure ere gerren bidez lortutako zera modu bateko. Zera bada, insistentzia bat, eta gero pixkanaka joatea bide horretatik. Itzulpenak, izan oso itzulpen zailak, izan itzulpen malguak edo errez iristen direnak, testu originala ere alako xiadalako eta bat, horietan gero dira gure aukerak eta segun zer perspektiba ditugun edo zer behatzen dugun. Baina gauza garbi badago. Eta da, zerak, Moby Dick ez dala izango zeratu, nola esango nuke, bueno, hor dagoen beste itzulpen bat. Besteak beste, Moby Dicken itzulpenian dagoelako tesi doktoral, edo igual, unibertsitatea oso zera bai da, zehatza bai da, tesina baterako, baina orotariko hiztegia berrigitu egin behar da eta osatu egin behar da. Baina osatu egin behar da hor dauden aportazioekin. Noski, aportazio horiek dira oinarria hartuta orotariko hitz asko, eta orotarikoan ez dauden hitzak, literalki ez daudenak, baina ja oinarri bat badagoelako, ja aukera horiek ematen dituena. Eta orduan, adibidez, formula hori, existitzen den hitz batetik, beste berri baten osatzea. Eta, gainera, ezagutzen baldin badek, orotarikoan lehizak, beste ondo, hortik atera duen etekina. Eta horrek eskatzen dik beste hiztegi bat. Beste orotariko txiki bat. Juan Garziaren orotariko txikia. Niko ondile izango litzake. Dena dela, hemen komentatzen ari zeraten kontuak dela eta ezin ukatuzkoa da bestalde, itzulpenak beti ere, oraindik ere, badutela gure artean ikuste dut, gure artean esan nahi dut, gizartean, zail fama gehienetan. Jendeari ditzaio jatorrizkoa errezagoa dela, edozein itzulpen, ia edozein itzulpen, pertzepzioa dago zailagoa dela jatorriz idatzitakoa baino. Nire ustez hori, noski, uste faltsua da. Baino, badago, nik uste dut, alako zera bat, azkenean seguruna horren atzean, eta Angelzuk horri buruz idatzi dezu inoiz, ez dakit itzuli zu behiaken edo beste nun baiten, zuk inoiz esan izan dezu, hori nolabait dikotomia faltsua dela. Horren atzean dagoena dela euskaldunok euskeraz irakurtzeko daukagun zailtasuna dela horrek erakusten duena, eta ez besterik. Beste gauza bada, itzultzen ari diren lanen artean, Moby Dick itzultzen baldin bada, edo, ez dakit,
edo gailur ekaiztsuak itzultzen baldin bada, ba, klaro, hori ez da arratsalde batean telebistari begira zaudela irakurtzen. Hori garbi dago. Alegia, ze itzultzen dan ere noski badu garrantzirik. Baino ez ote dan askotan zailtasun horren atzean ezkutatzen ez benetako zailtasun bat. Alegia, ez itzulpenaren zailtasun bat. Baizik eta euskaldunok euskeraz irakurtzeko oro har daukagun zailtasuna. Eta beraz, ez ote duen horrek nolabait aldezten nolabait, bueno, ba, euskera estandar plano xamar bat, errez xamar bat, batzutan jatorrizko lanak ere badaude horrelako hizkuntza erabiltzen dutenak, eta beraz hori izatea erreza. Eta ez, alegia, hor egotea benetan daukagun zailtasuna, alegia, testu komplexu xamar bat, berdin du, jatorrizkoa euskaraz izan, edo itzulia izan, euskeraz irakurtzeko daukagun zailtasuna. Ez dakit hori nola ikusten duzuen zuek. Bai, bueno, nik uste, hau, kontu guztietan dago, lehen esan detana, katakunbetatik diglosiara eta diglosia horren barruan uartea. Osea, euskera literatur hizkuntza duen komunitate txiki, komunitatea ez dakit den, ez? Jende multzo hori zabalduz jutea, ez? Hori da kontua. Horretan lan ikaragarria egin da. Esan nahi dut, nik goratzen nahi, literatura bezala hasi zanean, baiten ziren itzulpenen bat, hola, esateko egin da, baina etxe honia ezer. Eta gaur egun, Angelen liburuan bezala, askotan esaten dut, erakutsi diteke munduko literatura euskeratuta dauden liburuekin. Baina era bat, ez da gaina, horren laurdenakin ere bai. Kontua ez da zenbat irakurtzen da, kontua da irakurtzea eta nola. Eta orduan, gero eta etxiago nago, eskolek, zuzenean eskolek ez dute balio. Nik emate ditut ikastaroak. Emate ditut ikastaroak, nik irakasten dut dakienarentzat. Aurretik egin espaldima lan hori, beste da, gero hortan dabilenari laguntzea, sistematizatzen, pixkat, zera hori. Baina, norbait baldin bat horrein, eakutsi dazu euskeraz nola idazten dan. Ez da egiten ohituraz ere. Ez da ez, hasi eta iritsiko ez. Errezeta bakarra dau, irakurri, eta irakurri. Eta zer irakurri? Eta orduan, jende hori da baina, nik izan nahi zermoirik, jendeak egin dezala nahi duena, baina ez begiak itxi. Hortan gaude, zenba jendek dauka, literatura irakurtzeko hizkuntza euskera. Ez da galdetuko zertarako duen, amorruak hartzen nau. Baina, behintzat, hori behintzat kontu hori atea beharko duke. Eta hori, pixka positibatu esan dugu, egin dugu, eintzuten, eta Leizarrak ere eintzuen ze hori itzulpena zan, eintzuten, iritsi zitzaigunarekin zerbait egiten nahi gea, jende asko proporzioan gugeran herri txiki hontan, eta, urrengoentzat erresa izango da, guk Angelek askotan esaten du, guk dana erdeaz irakurri dugu. Gure literatura referentzia guztia, printzipioz, guk era antediluvianoak, garbi dago, zertaz aiegean izketan. Nik antidiglosianoa izan nahi dut, baina diskursoak berak dauka puntu hori. Bai, baina konsienteak gea, baki guatzeti da etorrena, behar batzei interesatzen, baina interesatzen zaionarentzat lehen etzegoen zerbait usten ari gea. Eta uste dut, gure indarren gainetik usten ari gehala. Oain, horrek ez du, gero, aitzindari izatea, gero atzetik inorrez palin badator, alperri da. Aitzindari da. Eta gero, oain gaude fase batean itzulpenetan eta bestela ere, iraukortasuna eskatzen duen fasean. Euskaraz ikasten dutenak, lehenengo urtea zoragarria izate dute. Ez errez jakitetik, zehozeia esaldi batzuk eta hori. Gero, datoz urte batzuk, ematen du nahoz, ez tezula aurreratzen. Hemen ere hori egea, gure uartetxo hori zabaltzen. Ez da inoiz
pentsatu ezuen zein dan gure Euskal Herriko uharterik handiena? Pentsatu ezu inoiz? Ez da Australia, Izaro. 600 pikun metro eta 150 edo. Ba hori, gure izaropena, hori da. Gure zinguratuta gaude, uhartetxo hori da, baina uhartetxo horretan, berreraiki, bota zuten frailen zera hori, egoitza hori, eta jarri lanean, eta da gero, atxeti datozenek, nahi izan ezkero, eta nahi izan ikusten ditut, nik gazte asko ikusten ditut, oain, beste normaltasun batekin, naturalidade batekin, irakurtzen dituztela, itzulpenak eta besteak. Zer ez dira itzulpenak bakarrik, Batzuon biurrikeriak ere irakurrien behar dira, itzulpen ez dienian ere. Eta manu militari edo. Badakigu biurri izaten jatorriz ere. Eta normalean, ondo edakeguna biurri izaten, entrenatu gehalako itzulpenak egiten. Eta hori handukeri askotan esan du, ez du esan horretaraino, baina interpretatuz, lerro artean, ena izfio itzultzailea ere ez den idazleaz. Bai, bueno, zuke, barkatu, Esan. Ez nik esan benuen, Joani, justu esandako kontu hori dela, eta alegia, nola trebatzen du eskua idazle batek edo itzultzaile batek. Zuk askotan esan izan duzu, hori itzuli zuzu begiaken ere badago, eta hemen ere nolabait ikusten da. Zuk aipatu izan duzu, idazleren batek eskatuko balizu, inoiz, gomendioren bat zer egin beharko lukeen estiloa lantzeko, esango liokela, asko irakurtzeko eta autore onak itzultzeko. Alegia, itzulpena dela eskua trebatzeko, idazle baten eskua trebatzeko ariketarik. Presarik gabe. Onenetako bat, efectivamente. Egun irakurritakoan, baten kapitulo bat itzuli. Proporzio hori, gutxi gara. Ez da, benetan, demostratuta, oingainak gauza hauek badia, liburu batzuk horretaz, ikusten da, gramatikako eskolak alperrik dira ikasteko. Osea, gramatika dira konprobatzeko, kodea, zuzen dagoela hori. Eta estilistika berdin. Idatzi ditezke liburuak eta hori, baina berdin. Esate, hola dijo, baina ez dago besterik. Osea, irakurtzetik dator. Eta dena, irakurtzetik, eta herri honetan esan behar da dago. Ze batzuk hendik ez dakite euskera irakurtzeko ere badela. Osea, da diglosia, kontzientzio honeko diglosia ikaragarri bat. Hori hola da. Eta guri euskera batzua, hori artifiziala da. Hor txokokeria, oin gazte batzuk ere, hori, venga, zenbat eta fonetismo gehiago sartu, jatorrago. Hoitan dia, gauza beraren seinale dia. Euskera batu esatezunean, esan nahi idatzia. Orduan, ez da hain aspaldi oralidadetik irten gehala. Irten bagea. Baina, hori nahi dugu ez dugu. Ozer, topea bertsolaritza da. Bueno, ni jartzen nahi, zerak idazle tokian eta bar, eta ari geran, literaturaz ari geran, galdetzen dut. Zaila eta erraza irizpide literario bada? Edo irizpide literario baldin bada ere, ze alorretan dago? Eta ni, eta parentesis bat iritzatzen dut, hemen isil xamarrian esateko moduan, neri ez dakit itzulpen zailak egiten diran, originalian ere alakoak izango direla pentsatzen dut. Nik alemanez ez dakit eta orduan badakit pentsatzen dut, Austerlitz izango dela komplikatua baita ere originalean, ze dena puntuta aparte bakar bat gagabe, eta horriak liburu horrekin, baina natorren berriro ere gurera. Ni gehiago bildurtzen hau da parentisen artean ezen, ni gehiago bildurtzen hau,
gero eta gero literatura errezagoa esotegiaren egiten ari, eta gainera eredu bakarrarekin, espainolarekin. Eta beti, zailtasunak, nolabait itzulpena, betetzen ari da, nire ustez, zer hautatzen diran eta hautamen horiek ondo egina dauden edo ez, hori ja beste auzi bada da. Baina itzulpen gintzaren asuntua oso ondo dijoala nire iritzira, bai, eta gehiago kezkatzen hau literaturarenak. Bueno, hor mugan, badago nik beti aipatzetana, beste gauza etxigarri bada, baina kontuak nola dian. Gure porrotik nabarmenena, eta erakusten duena, euskarak ez duela oraindik betetzen kulturizkuntzaren papera, alor, askotan. Zea da, azpitituluen kontua ere, eta batez ere bikoizketarena. Gauza bada finanziazioa. Garai batetik kendu zen, baina oso guztak gelditu zian kendu zutenean. Audientziak parregarria zian. Ez du lortu, ez da bakarrik pelikulak bikoizteko, ez da hola dirurik eta hori. Ez oraindik jendeari egiten zaio xelebrekeria, zera indioek euskeraz egitea. Hori katalanez gertatu da, baina katalanez aspalditxo eta askar konpondu zuten, esanet, oitzea kontua, ez da, hemen hor egin deuna da, hor da interfazea gaina. Azkenean da, ahozko hizkuntza, baina idatzitik datorrena formala da, ez da garrik idatzia. Baizik, hizkuntzaren erabilera formala, ez dago asentatu da, gure artean. Jende askorentzat, ez da, paper hori erderak betetzen du. Hori hola da, nik ez da inola konpondu behar da. Baina hori hola da, eta nik ez da, bueno, hor dao, oain atzetik datorrenak, eskola guztia euskeraz izan baldin badu, ondo gaizki, baina euskeraz izan baldin badu, eta oain aukera hori baldin baduka munduko literatura guztia irakurtzeko, axularrena, pekatua ez da euskerarena. Beste kontu bat, pixka bat, Angel, zuko aipatu duzu, orain dela gutxi, beste kontu bada zer aukeratzen dan itzultzeko, ezta? Justu aste honetan, Twitterren ikusi dut, momentu batean... Twitter ez dago, jo. Bueno, dana dala, isa. Ikusi dut, Sally Rooneyren intermezzo argitaratu berria dela, eta gaztelaniaz atera berria dela. Eta bueno, Sally Rooney idazle britaniar bada, nunbait oso ezaguna, egiten ari dana, kritikak ere onak dituna, eta bar, edo denetatik behintzat. Eta ikusi nuen, Beñat Sarasolak jarri zuen txio bat, hori zalata, eta Koldo Biguri itzultzaileak ere erantzun egin zion. Irakurriko dut, Beñatek jartzen zuena. Sally Rooneyren intermezzo adibidez, euskaraz eduki beharko gendukeia da. Zenbat diru da demagun urtero 10 literatura nobedade euskaraz espainolerako itzulpenarekin batera argitaratzea. Ez bilduma instituzional batean, ohiko argitaletxeetan jaurlaritza gastuak ordainduta. Edo Nafarroako gobernuak, edo elkargoak, edo nik zerdakin nork, baina norbaitek. Hori botatzen zuen Beñatek, eta Koldo Bigurik erantzuten zion, esanaz, zion esaten adosetzeguenik, baina erantzten zuen adibidez, literatura unibersaleko bildumako azkenengo, hiru edo lau tituluak, aski zarrak zirela. Eta nolabait eskatzen zuen, eskatu edo, proposatzen zuen Koldok, literatura unibersaleko bilduman ere nolabait lan garaikide gehiago sartzea. Ez dakit nola ikusten dezuen zuek kontu hau. Bueno, literatura unibersalaren zerak filosofia, daukan filosofia, nik uste dut beharrezkoa dela, alegia, kultura kontemporaneoan, oinarrizkoak diren testuak euskaraz edukitzea, eta lan hori norbaitek egin behar du, eta hortarako jaiozan literatura unibertsala, oker ez banago. Eta nik uste dut horrekin, zorroz jokatu beharko lukeela, segitu behar lukeela. Beste gauza badak gero aukeratzen direnak edo ez.
Baina, a ber, Moby Dick euskaraz egotea, nik uste dut, sekulako altxor bat dela irakurleontzat. Jende asko ez da atrebituko, ez da ausartuko. Baina atrebitzen danarentzat, ausartzen danarentzat, utziko dio zerbait, gero batez ere idazla baldin bada, itzultzailea baldin bada, horrek utziko dio, zelan bat, aziren bat, gauzak hobetzen joateko. Neri liburuak horrela, gustatzen zizkidan liburuak horrela irakurtzen nolabait, irakatzeko didatenak ez bakarrikan literarioki edo etikoki edo zera, baizik eta batez ere, idazle bezala, nire tresna hori dalako, linguistikoki, adierazpenaren aldetikan, zerbait eskainiko didana. Bakarrikan baldin bada kontakizun bat, baina kontakizun hori baldin badago, poltsa, bulgar batea baldin badago sartuta, ez zait interesatzen. Ze besteak beste indarra galtzen du gainera, kontatu nahi duzuna. Eta orduan, konsiderazio horiek nik uste oso importanti dira. Literatura unibertsalitateak dagokionez, gero argitaletxe pribatuek egiten duten lanaz, edo egiten ez dutenaz, eta bar. Eta hor, itzultzaileak ere, bere gustoko lanak itzuli nahi ditu, idazleak ere bere gustoko gauzak kontatu nahi dituen bezala. Eta hor, disiplinatua izatea noraino iristen da. Agintzera itzultzaile batek zer itzuli behar duen. Eta hori balego, ezagutu ditugun, hainbat eta hainbat itzulpen eder, ez genituzke ezagutuko, gaur ez genituzke ezagutuko. Irakurra izan ditugun, hainbeste eta hainbeste lan importante eta hor gelditzen dira. Beste kontu bada, hor gelditzen diren esaterakoan, itzultzaileak oso kontutan eduki behar duela, eta nik uste dut, ala izaten duela, itzulpen batek alduen gehien gure egoeran, alduen gehien iraun behar duela. Ez duela izan behar, garaiko momentuko izkera batean edo eginea, baizik eta datozen belaunaldi berrietarako. Bakit, utopia bat planteatzen ari naizela, baina naiz eta utopia bat planteatu, hori, ipar hori begibiztean edukita jokatzea. Etzera gaurko irakurlentza bakarrikari. Erderaz, itzulpen bat, eta handikan 2 urte egin liteke beste bat, liburu berearena, baina gu ez gaude, zera hortan. Eta orduan itzultzailean zat, euskal itzultzaile baten zat hori, orain dikan ere, erronka, hainbeste guztez eiken hitza, erronka handiagoa da. Nik, aukeran kontu horrekin, nio gehiago saltza horretan desente sartuago egon naiz, eta beti ez dakit, baina urte asko da, mundu guztia zeukala bere iritzia, hori da futbolian bezala, ez da jokaldia. Hemene, ze xiok, hori izan beharko dago baina, xiok izango dira, ez? Ze xiok erabakitzen du? Ze, ibili dira, ni zuzenean tartzen egon izenean, saiakera falta dira, eta antzerkik ez da poesia danak. Gero hori, zer, danak gizon xuri ortodoxoak. Gauz asko dago. Nun daude afrikanuak, esanet, ez dago nahikoa txapel, hainbeste bururentzat. Ez? Orduan, hori hor da, eta Angel Egondo esan duen bezala, pixka klasikotasun edo, iraunkortasun zeran bat, pixka garantizatuta dukaten obrak lehentasuna. Bai? Kasi lokartu dugu mikrofonoa. Bakatu, baina, Irene, justu espainolez, argitaratu ziren lehen da biziko testuak,
izan dituen zera Divina Komedia eta Decameron, lehen da bizikotakuak. Eta alemanez. Bueno, aipatu dezuenez Saliruni, bueno, nik pixka bat ezagutzen dut itzuli nuelako jende normala. Eta horren inguruan, niri ere pasera batean, haze teoriakeria, hau itzultzea, baina itzulita gero, eta ikusita pixka bat eragina edo nik ikusi dudan apurra, uste dut, hori, Moby Dick irakurria izateko, Saliruni asko irakurri behar direla aurretik. Eta hauek dauten gauza bat da ona, jendeak, nik dakidan abintzat edo irakurri dutenak irakurtzen dutela, euskeraz ari direla ere konturatu gabe. Eta irakurtzeak, azken finean, irakurtzeko hori behar da. Behar da zerbait erakartzen zaituena eta gustora irakurtzen duzuna. Saliruni, edo beste edo zer gauza, baina gustora irakurriko duzuna. Eta, bueno, aizu, claro, ez da inundik inora Moby Dicken hizkera, da hizkera normala. Baina hizkera normalean ere, nik uste dut asko daukagula ikasteko eta ikusteko eta hitz egiteko besterik gabe. Ez dago irratia entzun besterik, edo telebista entzun besterik, eta esatariak nola hitz egiten duten entzutea, hori ere falta zaigula ikusteko. Bakarrik hori esan nahi nuen, bi gauza direla, eta gero horrekin, behar da hori klasikoak, eta behar da fondoa, eta gero jendeak gustu hartzen dionean irakurtzeari, joateko, bere gustuen arabera, igotzen mailaz. Nik hori ikusi, eta bueno, eta Saliruni konkretoki, badauzka oso gauza onak. Hori, maila arrunt batean, baina oso gauza onak. Esatu hori dagokidan. Nik esan dugu gehiago, ni bor bat nator Follnerrekin, bueno, Follnerrek esan omen zuen, kontua da irakurtzea. Prospekto farmazeutikoak badira ere. Jendeak irakurtzea. Hori da, eta hori da, oain, beldur naiz, ateatzen bali badezu euskeraz eta erderaz liburua, esango nuke, obakoak bera ere, atea baliz batera erderaz, hori, beti dago kontu hori. Lehentasun hori, jende bat emango zuta, nik konforme nago. Eta esaten danean, ondartzan irakurtzekoa zoragarri iruditzen zait. Ni benetan, zehose irakurri ezala jendea. Oain, ari balin bakea maila hontan, literatura, zentzu artistikoan, irakurri nahi duenak, eta batez ere idatzi nahi duenak, obligazio dauka hori baino gehiago irakurtzeko, eta beste erregistro batzuk ere bizitatzeko. Ez da txarra. Ez. Jende normala ez da txarra. Ez da txarra, bestseller bat da, konforme, baina ez da txarra. Ez daukat. Ez zer da txarra, gainera? Bakarrik esan nahi nuen bi gauza direla. Bueno, ez dakigu Saliruni bihurtuko den klasiko bat, segur asko ez dakit, denborak esango du, baino, bueno, klasikoak eta geratzen direnak, horiek dira betikoak, betirakoak, betiko izango direnak, eta gero dago jendeak, jende arruntak, horiek, segur asko, irakurriko ez dituenak, ere, gauzak irakurtzeko. Eta hori irakurtzeko, eta bueno, beste honekin batera, hori, desertuan urteantea bat baldin bada ere, aipatu nahi nituzke irakurle taldea. Gutxi direla, bale, emakumezkoak direla denak, bale. Edo, baino, egia da, gehiena aukeratzen dutena, bueno, nik ibili naizenetan behintzet, zerrendetan eta egia da gehiago direla euskal idazleen
obrak aukeratzen dituztenak. Baina badaude baita ere orain itzulpenak aukeratzen dituztenak. Eta harrigarria bada ere, claro, horrek esan nahi du, ara joaten direnak, interesa dutela irakurtzeko, eta ja irakurri dutela zerbait. Edo asko. Orduan, eta aipatu duzu baita ere gailurrekaiztuak, eta gailurrekaiztuak aidean irakurri duena ere badago. Eta telebista ikusteari utzi, eta gure irakurtzen jarraitzen duena ere badago. Zergatik, interesagatik. Saiatu izan, hori. Baina horretarako, claro, gailurrekaiztuak irakurtzeko, lehendik zerbait irakurri duela esan nahi du. Motivazioa eta aritua izana, esan nahi dut, irakurle klubak sistemaren parte oso importantea dira. Esan detan ugarte horretan. Izugarria da. Jendea bilduta, gaina konpromisoak egin. Horiek danak dira beharrezkoak. Eta hain zuzen ere, irakurle jendearekin baldin baukagu arazoa, eta irakurle klaseak bereizi beharko lirateke, hain zuzen ere, horiek funtzionatzen dute. Ez hitzaldi zera batek, baizik, hola, xelkarren arrimuan. Hori dudarik gabe. Juan, zuk, ze argumentazio honetan guztian aipatu duzu zeharka bada ere, euskeratik gaztelaniarako itzulpenak, ez da? Alegia, euskera sortu eta gaztelaniara itzultzen direnak. Egia da, azken aldian gero eta gehiago egiten dela hori, gero eta azkarrago itzultzen direla gaztelaniara euskeraz sortutako lanak. Horrek eukiditzaken alde honekin, noski, eta eukiditzaken, ustez, izan ditzaken, arazo batzuekin baita ere. Ez dakit nola ikusten dezuen zuek zera hori, ez? Alegia, eragozpen bezala aipatzen da, batetik itzal egiten diola, berehala gaztelaniaz argitaratzeak, berehala itzal egiten diola euskeraz argitaratutakoari, hori bat, eta bestea da baita ere, euskerazko lana eta gaztelaniazko itzulpena nork egiten duen, ez? Alegia, autoitzulpena danean, zein da jatorrizkoa, azkenean. Euskerazkoa da jatorrizkoa, edo zenbateraino moldatzen da hori norbaitek bere burua itzuli behar duenean, moldatu egiten da hori gero gaztelaniaz ateratzeko, beste pista bat izateko, hori ere bada kontu bat, esan edo garbi dagoena da, gaztelania esaten dut, egualdean gaudelako, eta badakit frantsesa ere berdin esan genezakela, baina hemen gaudenez, uste gaztelania dela nolabait hemengo pista, ez da? Orduan, zenbateraino, auzi horrek zenbateraino eragiten duen edo ez, ez? Ez dakite nola ikusten dezuen zuek kontu hori. Zenbateraino bultzatu beharko litzateken hori, itzulpen hori, gaztelaniarako itzulpena, euskerazko lanena, edo zenbateraino egiten dion kalte euskera sortutakoari. Kalte komatxo artean, ez dakit. Umekin gertatzen dena. Osea, etxean eta eskolan ez dut egitizu euskeraz. Baina umeak tontuak ez dira, umeak badakite mundua ez dela euskerazkoa. Eta orduan jarraitzen dute egiten inguruan da bilena. Ez dakit, nik horre misiolari konturik ez zehatu nahi. Ni nau kezkatzen horrek. Esan kontragoan da, esan zer dauka euskeraz eta nahi duenak. Oin, esan dezuna ez da batera ateatzen baldin bada. Nik uste pentsatzen dutela, si sale alguno bueno ya traducirán. Esan nahi dut, alde hortatik, esan nahi dut, beti dagoela, haundia beti dagoela zai. Hori, kontu horretan, baina ez dakit, gu kezkatu behar dugu horretaz ere. Nik idatzi nuen horretaz, autoitzulpenaz, behintzat hor 31 zera hortan da esaten nuen, ez da kontua da nola itzultzen den. Eta hain zuzen ere, justu neuk esenez aspaldi antxina, atxagari inion elkarrizketa batean, asteazuko bere serian, inion horretan arek zuzenan eitortzen zuen, egoera diglosikoarena, inbutuaren zera, baina adrebez.
euskarazko testua hau da, testua eta hizkuntza nolabait esateko hau da, eta erderaz hau da. Orduan, esanen parean gelditzeko amplifikatu egin behar dezu. Gaur egun, uste, eskrupulo gehiago dabilela, baina, bueno, pixkat hori, eta kontuetzen zea, euskeraz dagoen hori jarri eskero, erderaz, esatezu, pixkat, itzultzaile egonena izan da ere, baina jartzen duen oixe, jartzen bali madezu, orduan konturatzen zea, zerbait falta zala, senpelar, asitzerako pentsatu. Angel, zuk horri buruz, autoitzulpenaz adibidez, horri buruz ere idatzi dezu, alegia, inoiz esan dezu idatzita daukazu, okerz zakit itzuli zuzu begiaken dan, edo eskarmentuaren paperetan dan, zuk aspaldi erabaki zendula, adibidez, zuk zure lanak etzen itula gaztelaniara itzuliko, etzenulako zure burua nolabait, komatxo artean traizionatu nahi. Naiz eta gaztelania menderatu. Zerk eraman zintun erabaki hori hartzera? Bueno, nik itzuli nituen ereinen lana egiten nuen garaian, larogeiko hamarkadotan edo, nire pare bat edo liburu gaztetxoentzako edo zerak. Eta errezak izanik ere, ez nuen nire burua ikusten. Nik euskaraz egin nuena guztiz barnetik ateratako kontuak eta izan da, eta bestean berriz, hasi behar dut kalkulatzen, eta hau orain motz geratzen zaidak. Euskaraz ez da motz geratzen, baina erderaz jarraitan motz ateratzen zait. Eta zer egin behar dut, hain zuzentzen hasi, eta bar, eta ni beti pentsatu dut, itzulpenak izan behar duela, jatorrizkoa. Hori, eragozpen bada, eta gero gainera hanka sartzeko arresu gehiago dituzu. Ni behin jarri nuen liburu itako batean, zerak antiaju zarrak edo erabiltzen zitula, eta gero itzuli nuen, neuk itzuli nuen, eta Inaxio Mujiak agapatu zidan, bakarra da, eta publikoki izaten dut, itzuli nuen antiaju horiek, nahaztu nintzen, eta Kebedoak jarri berrean, antigualekoak, orduan gaztelaniaz Kebedoak jarri berrean, jarri nuen Kijoteak jantzita zeuskala. Eta, bueno, ja horrelakorik, oan ja urtia pasaia eta bat inportik ez dit parra egitea horregatik, posematik gainera parra egitea horregatik. Baina nik ez nuen hori ikusten. Baina, orduan, ni sorta handia izan dut jorge itzultzaile izatearekin, berak beti esaten du, zerak Otxopetxeren berzio ona gaztelaniazkoa dela. Esaten zen berak. Eta, bueno, baina nik autori egin nuen, autopersonal bat, gainera urteak aurrera, gero eta baldarrako sentitzen zela. Eta, azken bora honetan, liburu hau argitaratuta gero, bueltak ematen jardu naiz, liburu honetan bertan, zenbat aldiz, etortzen zitzaizkidan espresio batzuk eta bar, esaldi osoak, edo hitzak, erderaz. Eta horretan bila hasi behar euskaraz nola esan behar nituen, erderaz jatzen zitzaidan, etengabe. Eta kontuatu, etengabe esaten dut, ez liburu honekin, beti gertatu zaidala gauza bera. Erreferentea, hortxa daukazula, erreferente diglosiko hori buruan dabilkizula denbora guztian, eta euskaraz ari zarenean ere, euskaraz pentsatu, bai euskaraz pentsatu, baina gauza asko, jute zaizkitzula pentsatuz, erderaz. Espresio bat, irakurri dezun ez dakizar, bestia, eta arekin jokatzen ari zera baita ere. Eta menderatu nahian ari zera, zure originalean. Eta ni oain gaztelaniaz egitera, nik ez dut nire burua ikusten, lan hori egiten ez dut nire buru ikusten. Beste baita ere, urte guzti hauetan euskarari emandako
arreta guztiaren ordainetako bada, gaztelaniaz, orduan ez bezala, motelagoa naizela. Eta bueno, baina hori... Bueno, azkenean bizitza guztia damakizu estilo bat lantzen, ez? Euskeraz, ez? Nola bait esateko, ez? Gaztelaniazkoa hor dago inertziaz, baina... Aipatu dituzu? Baina nik uste hor azkeneko horrekin lotuta erabaki personala da, eta nik uste esan behar duen eskubidea baina gehiago, eskuak libre dauzka edozeinek, eta hemen normala da, gudauko merkatuarekin norbaitek aurre egin nahi balin badu idazle profesional modura, merkatua bilatu behar ditu. Eta lehenengo merkatu nabarmena hori dugu. Gauza bada ze iruditzen zaigu nola teorian edo, baina bestea garbi dago. Bueno, Laster, erdera, gaztelania ere pixka geldituko da inglesarekiko, oengo dauden moduan. Baina azkenean erabaki personala dira. Eta gaina ulertzekoa eta txalotzekoa zentzu batean. Norbaitek serio hartzen duela bere karrera eta hori ezinbestean behar duela saldu. Biok aipatu dituzue erreferentziak eta Angel zuk oraintxe bertan esan dezu, ez, erreferentziak zetorkizula, liburua idazten ari zinalean, behin da berriz gaztelaniazkoak, ez da? Erreferentziak aipatu dituzunez, ezinbestekoa da zure liburuetako erreferentzia literarioak aipatzea, ze saiakeretan batik bat munduko literaturaren erreferentziz beteta egoten dira, ez da? Galdetu nahi nizueke biei, zuen erreferentziei buruz. Ze uste dut, baten eta bestearen ibilbidea eta lanak ezagututa, erreferentzia kulturalak batzuk partekatuko dituzue, baina beste batzutan seguruna bakoitza bere bidetik dijoa. Nik zure liburuak irakurrita adibidez, Angel, uste dut, munduko literaturan, batetik italiko literaturaren eragina garbi dagoela, autore batzuk Pavese askotan aipatzen duzu, Calvino askotan aipatzen duzu, eta ekialdeko Europako autoreak ere bai, ez? Poloniarrak, alemanak, edo germanofonoak, alemanak izan gabe, austriarrak ere bai, eta bar. Eta Joan, zuk berriz, batetik zure itzulpen ibilbidean izan dituzu Hego Amerikarrak batetik, esan edo Borges eta Rulfo Pisu handiko jendea da, eta bestetik anglofonoak, ez? Hasi Shakespearetik eta seguruna azkenengo urtetan baita Ipar-Amerikarrak ere, ez? Pixkat, galdetu nahi nizueke erreferentzia horiegatik. Zuk, adibidez, erreferentzia horiek aldatu egin dituzu zure ibilbidean zehar, edo beti izan dituzu nola baita referentzia nagusi, bai italikoak, bai ekialdeko Europakoak. Esanet, nola sortzen dira bakoitzaren erreferentziak? Batzuk, seguruna ikasketetatik besterik gabe datoz, eta gainontzekoak nola datoz horiek? Ze esanet, pixu nabarmena dute autore horiek guztiek zure lanetan. Bai, lehendabiziko kontua aipatu beharko nukeena da, nik aspaldi honetan ez dudala nobelarik edo ipuin libururik idatzi naiz eta badauden testuak hemen barruan ipuin bezala konsideratu daitezkenak eta barez. Gerotak gehiago interesatu izan du zait azkeneko urteetan saiakera, baina saiakera literario moduan konsideratua. Eta ideiak ainal pixu behar dute izan irudiak eta idazten dezun moduak. Eta orduan saiakeraren estilo bat asmatzen edo uste dut horretan ari naizela edo ahalegin horretan ari naizela. Eta orduan horrek eramaten zaitu konsiderazio bat egitera, o ni eraman nobintza konsiderazio bat egitera. Eta gure literaturan eta gure artearen konzepzio guztian Ipar-Amerikak, esan dezagun globalizazioak, sekulako eragina du, normala dan bezala. Baina globalizazioak dauka baita ere gaien, tonuen eta idazkeren globalizazioa ere. Eta, globalizazioak baditu bere aldiriak.
eta aldiri horiek Europan oso importanteak historikoki, bigerraekin lotuak eta bar, eta gaur arte, iristen ari zaizkigunak, oantxe Austriako hauteskundeak eta histori guzti hori. Eta hor, panorama hortan, Europan, Ungarieraz, Polonieraz, Italieraz noski, nik gehien ezautzen dudan mundua dalako, Errumanieraz, halako idazle potentia daude. Hain daude historia desberdinak, baina afektatzen digutenak guri ikaragarri, Europarrak omen gara, esaten dugu, Europarrak omen gara. Bale, Europarrak era, baina nungo, ze Europa nungoak, zer dakigu Ungariaz, zer dakigu lurralde horietan egiten duten kulturalki ari naiz, duten produzio kulturalaz guzti horta zer dakigu. Eta ni berriz jabetzen ari naiz, azken urte hauetan, irakurtzen ari naizen gauzarik onenak mundu hortan datuzkitela. Eta ikusten dudala, adibidez, Imre Kertész, borara bat eraman duen, oen dela urte batzuk, berarekin oso harrapatuta, eta esaten duzu, gizon hau, denbora guztia, ari zait, alegia, beha pasa zuen sufrimendutik, ari zait denbora guztian, eta ez zait iragan azizketan ari, Kertész ez da iragan azizketan ari. Etorkizunaz ari da. Badatorrela abisatzen ari zaigu. Eta, alaxe, gainera, berak esaten zituen gauza horiek, osatzen ari dira. Gerra horien eragine, ez da beste mila gauzen gora beragatikan, nun sortzen ari zaizkigun hainbat eta hainbat obra, batzuk, ederrazkoak, euskarara itzuliak daudenak jada. Eta nik uste dut gure perspektiba kulturala zer ikusia baduela horgin. Honek, Amerikakoak itzuli ditu, Amerikako testuak itzuli ditu, baina itzuli duena Moby-Dick da. Justu, etendura batean dagoena, ekonomikoki eta mundu aldaketa batean dagoena, eta berbelitz, mundu aldaketa horren ereduetako bada. Aukeran, nahiago ez. Berbelitz berriz esaten du, aukeran nahiago bat, bai, eta orduan itzuli segitzen du. Panorama hori, baina, karo, Rulfo, Ego Amerikakoa da. Eta Rulforen giroa, hain da desberdina, gure mundutik liluratu egiten gaitu. Baina liluratu egiten gaitu zergatik, eta desberdina delako, eta desberdintasun horrek harrapatu egin gaituelako. Eta Borgesen kasuan, ja beste modu batera dira gauzak. Baina, bueno, histori hori asko interesatzen zaidan kontu bada, eta orduan, egia da, baditu dala beste autore batzuk, egiten nahi nezen konsiderazio hauetatik pizkata aparte geratzen diranak, edo integratzen diranak ohizko izkemetan. Baina... Jotzen dezu... Bai. Orantxe, irakurri dut novela bat, eta kasualidadea da, oain Austriako gora bera hauekin, eta hilabete honetan irakurri dut novela bat, El Ángel del Olvido izenekoa. El Ángel del Olvido. Tituluak ez daukan erekin zer ikusirik, naizketan ez eta memoriaz nabilen oso ondo. El Ángel del Olvido. El Ángel del Olvido hortan, autorea ez nuke asmatuko, bai izena du zerak. Maia Hagerlach. Bai, hori. Hor, hitz egiten du,
justu Austriarekin, eta Austriako imperiaren ondorengo gerretan eta bar, handikan sortuko historia bat, neska koskor batek kontatzen duen historia bat. Eta gero neska koskor hau azten dijoa, eta dijoa bere historia kontatzen. Da, aparta liburua, baina justu gaur, baina lehenago, ia izenakin gogaratzen nintzen, da buruan ekartzen nuen, etorren naiz, eta eskerrazuk esan dezun, izenarekin nintzen geratzen da, eta hairi nintzela begiratzen liburua, pixkat, ez nire azpimarretan, eta 21 orrialde lehenago, dago parrafo luze bat, politika salida zerak, eta neska emakume honek hitz egiten du, apuntatuz zer etorriko den. Eta justu atzoko edo egun hauetako Austriako gora bera hori aurreratzen digu. Bai, liburua 2011koa uste dela, jatorrizkoa, El Ángel del Olvido. Uste dut, esan nahi dut, ez dela gaur idatzi dagoa. Baina ni ez, irakurlea. Hori da importanteak gero azkenean zerak ez. Juan, zuk zure referentzia zerbait? Bueno, leheak ez dut ustelako interesi daukanik, itzultzaile modura zerrindetan, beste gauzatxo batzuk egin ditun, da nahiko biztakoa dira, uste neurek oso asistematiko izan naiz. Osa, tiraka beti, liburu batetik, eta bolaraka, eta, hombre, batzuk, Borges osorik irakurrita daukat, poesia barne, asko da, nire kasuan, eta Calvino bolara, ja oso serioa, izan zen, da, bueno, gustora ingo nuke, baina italieratik ere ez naiz espezialista, itzuliko dituzke pila bat. Por cierto, ez dik aipatu, eta ire itzulpenetako niri gehienetako bat gustatzen zaidana de Primo Leviren. Hori nik aipatu diat hasieran. Hori da, berak aipatu, sistema periodiko. Berbelitzi esateko hori ere. Liburu... Zabelarritxarra ire aldazeko deta. Liburuan ere aipatzen da, gainera. Berbelitzen izan aipatzen da sistema periodiko. Hori aituta, esan behar, aldatu espaldin badu, Angelentzat nire obra bikainena, dudari gabe, da Bartelbiren itzaurrea. Hori beti famatu dit, bi horri alde edo dia, baina, bueno, pixkat hori justu da, hori, gai hau, noiz eukiko ditugun mirari hoiek, literatura dakartzan, miragarri hoiek, euskeraz, da horri teolako gauzaren bat. Bueno, gero, beste batzuk hemen aipatu dienez aparte, bost bate bai naiz buruz literatura universalean zatu zian, Hamlet, Shakespearena, Hamlet hor izan zan, da hortik ezin nintzen, sonetoekin lehenago hasi nintzen, baina hori, eta beste hori ere, nire kasa edo, nola da, harreman arriskutsu batzuen ondorioa izan zen. Sonetoek badakizue, ze giro duten, eta horren, bai, hori, gero beste hemen dago beste bat, zea, esango dut, Aspernen paperak edo gauzatxo bat, hori ere, pixkaten karguz edo, eta ez dakit, aldortatik, azkeneko hau, alde batera hemen esango dut, lagun artean gaudenez, disgustoa ez, baina esan, joño, jagin izan banu, literatura universalean olako totxorik urtetan ez da atera. Eta neu hasi nintzen mobidikekin, besteik gabe neukan ez argitaletxeik eta ez ezerre. Hori izan zen, itzuli zuzu begiak. Hori, venga, guazen. Eta gero ikusi nuen argitaratu eta bateratxo ikusi nuen beste errusierazko, beste totxo, ez berdintxua edo, potoloagoa sartu dutela, bueno, bizka finanziazio hori ondo etorriko zitzaida, baina, bueno, bizkat erretiratuta nago, eta erretiratzen zeanean bakizu lan egiteko, lehenengo aldiz lan egiteko gogoa sortze zaizula. Inutil totala etxeala, pentsatzeko, edo, ez dakit, hori eta idatzi ditudanetan ere hori ikusten zala. Alemaniatik hori ere pista asko, baina hori ez du lortu handuk. Osea, zibilizatu nau,
baina ez horren beste. Osa, alemanezko hoietan, aitortu berret hori Irenearekin lotzen da, dudari gabe gehien eta guaindik akordatzen naizela irakurketaz, da Leoperutz. Eta hor dezue, esate bateako hor dago, hori ere liburu hori da, liburu supererresa, gaina gaizki ikusten zuten artista hundiek Leoperutz, hori, han esaten duten tranbiako Itzulpen bat zeok euskerara. Bai, eharra, behatzietatik behatzietara. Hola, novelatxo bat, badira horietan ere, batzuk, la pieza motzagoak, eta esan edet, motibatuta dagoenak, ez dauka gaur egun aitzaki teknikorik. Ez kopuruaz, ez kalitateaz, eta bueno, ez da gipanik, esango dut, Frankenstein, ez? Hori, eta badia, gauza batzuk, zera, hori beste bat, albanierazko, zena, kadarerena ere, literatura unibertsalean dagona, oso pieza irakurtzen rexata da, eta ez da sinisten. Badagoela lehia, ez? Gaitzakia. Bueno, bukatzen joan behar dugu pixkanaka, ja, bota ingo gaituzte, mendik. Bukatzeko ni gauza bat esan nahi nuke, daiputxo batekin bukatu nahi nuke, liburua ikusiko zentuten Jorge Jimenezi eskenia dago, Jorgein memorian jartzen du, eta Jorge liburuan behin baina gehiagotan agertzen da, zuzenean edo zeharka behin baina gehiagotan, eta liburuko sarrera bat dauka, ez Jorgeren izenarekin, baina bai Jorgeren itzelarekin, G letraren barruan, eta horrekin bukatu nahiko nuke, ondo iruditzen bazaizue, behintzat itxi nahiko nuke. Sarrerak da gizon bat ezagutu diat gaur. Orain urte dezente, ipuin batzuk idatzen ituen. Eta ausartani, Irungo plazara aldizkari literariora bidali nuen gehien asetzen ninduena. Oso egun gutxira, Jorge Jimenezek, bertako arduradun literarioak, deitu zidan, esanez gustatu zitzaiola ipuina, eta argitaratzeko asmoa zutela. Baina hiruzpalau xehetasun komentatu nahi zituela nirekin. Donostian elkartu ginen, eta zerbeza bana eskuan, laster argitu genituen zuzendu beharreko xehetasunak eta hainbat zalantza. Kontu bat zen euskara, beste bat ordea, testuaren maila literarioa. Inorekin ez bezala ohartu nintzen, orain hain elementala iruditzen zaidan auziaz. Eta Jorgek, garbi baldin bazeukan ere ipuina argitaragarria zela, ni lotsatzen ari nintzen ausartu izanaz. Baina ez ginen aritu literaturaz soilik. Jardun genuen garai hartako indarkeriaz eta gizarteko giroaz ere. Okerezpanago gertatu berri zen hiperkorreko atentatua. Jimenezek esaten zuen guztia, zehatza zen, ambiguotasunik gabea, hizkera neurtuarekin adierazia, belarritik arrazoira iristen zena. Orduete egin ote genuen elkarrekin. Ordueta erdi gehienez. Markatu hautzen ninduen. Gizon bat ezagutu diat gaur, esanez, itzuli nintzen etxera. Urteak pasatu dira ordutik, berarekin egon izan naizen apurretan, hasierako inpresio hark ez du pixuri galdu, aitzitik baizik. Hori da, G letraren sarrera hori. Ez daukagu denborarik, ez da galderetarako ere, sentitzen dut gu luzatu egin gera gehiagi. Komentatu nien, hasieran ez genegin oso ondo, luze, moz, geldituko ginean prestatu, gutxi gora bera prestatu gendunarekin, baina, bueno, garbi dago, bi hauekin ez dagoela. Arazo hori gezira Hori kopeta duzuena. Eta bi berritzuek arri, eta pentsatu motz geldituko zala. Ondo. Bueno, beraz, eskerrik asko denoi etortzeagatik, eskerrik asko zuei.